Alzenekien? Urola garaian 16 urte zazpiko kirolarien 89,9 euskeraz jasotzen dituela entrenamenduak? Nesken kasuan, 190 jasotzen dituztela euskaraz? 80 talde direla guztira horrela dabiltzanak 84 entrenatzaileri esker? Urola garaian adin horietan dabiltzan 23 kirol elkarte eta udal kirol zerbitzuetatik 18 guztia eskaintzen dietela euskeraz? Hauek dira: Zumarragako Igeriketa Udal Kirol Zerbitzua, Judo taldea, Legazpiko Igeriketa Udal Kirol Zerbitzua, Lasai eskubaloia, Urretxu Zumarragako Gimnasia Erritmikoa, Goierri txirrindularitza, Goierri Pilota, Legazpiko gimnasia erritmikoa, Legazpiko Gazteak Pilota, Igeriketa elkartea, Goierri Voleibola, Goierri garaia atletismoa, Santikut Xake Taldea, Ezkio pilota elkartea, Jiu-Jitsu, Xoringi kenpo, Beloki Pilota, eta Argixao atletismo eskola.